duten ilusioa. Donostiarrak ilusionatua daude eta hori bizitzen ari garen krisi garaian ez da ezer gutxi eta hau eskertzekoa da. Eta lortu ezue talde sendo eta bikain batekin. Donostiar eta Gipuzkoar guztiak bat egitea. Eta hau ere eskertzekoa da bihotzez. Eta Donostiak eta Donostiarrok maite zaituztegula ere esan nahi dizuet. Horregatik merezi dezue omenaldi hau egin dezuen lana guztiagatik. Enhorabuena, gracias. Espero que van creo que os voy a hacer todo, estamos súper agradecidos a vosotros. Toro, ánimo, ánimo, venga. Eta mantentzen gara norrez, eta pesarka denoi, eta beste bat dutzen da. Venga! Esa yo esta. Actuar, actuar. Venga, actuar. Venga, monta. Un capo. Bueno, guri ere holaxe ez, atzaldean entatu jagoa izango zala entrenatzaile eta gustora, gukin aurten egon dalako pertsona dalako eta bestalde, presidenteak esan duen bezala, proiektu honi jarraipen amateko balio bali badu, asko zogitu ez, ustete kapazia da azkala eta ia dena ondo atatzen. Esan, hori ez dela sorpresa bat izen, gu ongo urtin hemen gauzen danok eta horretik zautze dugu, bain gixen beran kapazia izan zuzin eta berak zelan albanein hemen, orduan, hori ez, alde batetik ez da sorpresa izen, ze badaki hausen maila duken eta beste alde batetik posik hori ez, badaki guleko dala pertsona da, bai manan eta bai taldiai kolektiboki asko lagunduleik eskune eta hori ez, ia suerti dauen eta ia gauza kontortzen dauen.